Itsasargi batean, Katalin pirata bizi da. Emakume ausarta eta eskuzabala. Nabigatzen ibili da urte luzeetan, eta munduari maiz eman dio bira. Orain, lasai bizi da erretiroa hartuta. Kataluxatik zeru ertzari begira, gau eta egun pirata galduen bila. Pirata jaio nintzen, pirata hilen naiz, munduari bira eman izan diot maiz. Urakanek sekula enaute izutu, barra zuen artean dut nabigatu. Lagunak egin ditut sei kontinentetan, hamaika arraza, hamaika mintzairatan. Tarteka marteka galdurik oselarri, gutitzuenak asko eman ditzarri. Egoistak ere badira eta ez antzi, arrain handiak arrain tipia irentzi. Gehien duenak gehiago nahi du arraio, beste oior konponeta jo, bela jo. Gora munduko pirata, gora patakon, daukanari kenduta ez daukanari emon. Urre eta harri bitxiak banatuta, lasai bizi naiz erretreta hartuta, zartuta. Kaixo piratatxoak! Gaur, pirritx porrotx eta marimotots, altxorraren bila jolastera etortzekoak dira. Ikusi dituzue? Ez? Tira ba, zain giren bitartean, altxorra aurkitzeko behar dituzten proben txartelak non eskutatuko ditudan erranen dizuet. Begira, gorria porrotxi jarriko diogu, itsasargiaren goi aldean. Hortxe! Berdea, marimototxentzat, arkaitzaren gibelean. Eta azkena, norentzatote da azkena? Noski bapirritxentzat, ondartzaren beste muturrean jarriko diogu, komunean. Ongi gogoratu, non eskutatu ditudan, gero zuek lagundu beharko diezu eta hauek aurkitzen. Txarteletik gertu daudenean, zuek, bero dagoela errango duzue. Aldiz, urrun daudenean, hotza, ulertu da ezta? Tera ba, orain esamesa bidaliko diet etor daitezen. Etorri, itsasargira. Altxorra, prest! Tira piratatxoak, hau gure arteko sekretua izanen da. Beraz, bertzedonor galdetzen badizue, zuek ez dakizue, ez zertxo ere. Gero arte! Hemendik, itsasargia, hemendik bidali dute mezua. Zuk, hor begiratu, eta zuk, bestaldean. Zuek, balduzu altxorraren inguruko berririk? Ziurezet? Gogoratu ongi, zuetako karramarroren batek bidali du mezua ba. Beno, eskutatzea joango naiz. Zue gurekin eta guztue denekin, txuki piruli,
Ara, hemen zirezte eta guatoze! Porrotx bibotan zio, atot, katxalinekin, Bekatzi porreta! Ni ez dauzu harrapatuko, bekatzi porreta! Tira, porrotx, harrapatuko zaitu dalakoan, tira, korri, Ika, korrika, pika! Atoz gora. Jeiki, makalontzio! Apa porron, bekatzi porreta! Tira, ez zara bat ere aldatu porrotx. Katxalin, begira zazu, zein dotore etorri garen. Bai, pirata jantzia soinean dara mazue, baina pirata bat izateko. Beste zaugarri batzu beharrezkoak dira. Aizu, ni badauzkat piratoren ezaugarriak, Bai. Begira, haundia naiz, jatorra, polita, bibote liraina dut. Ez augarriak bai, baina ez horrelakoak diotontzi. Ezpa, benetako euskal piratak zireztela, erakutsi beharko duzue. Benetakoak? Honetarako, proba bana gainditu beharko duzue, gure lagunen laguntzarekin. Proba bana? Eta ondoren, nire honek emango dizuet, altxorraren mapa. Mapa! Aizue, jolasteko prest! Bai, ongi! Abordetzeko prest! Aizue, mediendatzeko pren? Ez ganera horretan etorri, jolastera baizik. La saiunean unekoa. Ah. Jolasa eta altxorra prest dira. Bai. Zue prest bazirezte, norri izango da lehena. Zango lehen! Aizue, bat denok nahi badugu zotz egin beharko dugu, Zot egingo dugu. Bai. Egizue, Eta nola! Ba, zenbakiak atereaz? Epa. 2, lau, 6, jota, konpota, kotxe kapota, 16, 26, 36, eta 60, 16! Irurogeita mazi. Bai. Bazu zen batu, ni bakarrik amar arte daki. Zenbatu? Ados, bat biru labo 6, 7, Eski! Kontxari de Montri! Nori egokitu zaio? Pirritxi! Pirit! Trapa egin duzu! Lagunak! Trampa egin aldu! Gure lagunek badakite sistema ultrazkarra erabili dudan. Beto, orduan zure txandala. Zer egin behar dut, Katalin? Lehenik txartela aurkitu behar duzu, Pirri. Eta nola? Galdetu gure laguntxoi, hotza ala beroa, tira. Hotza, perretz! Hotza! Hotza! Nire guna motza! Aikatxo! Hotza! Beroa! Hotza! Beroa! Bero! Txalo, bero bat! Tira. Baina Pirit, hau txartelan da! Pirit, hau komuniderako iztuia da, Pirit. Ongi, irakurri, Pirri. Aurkete dut! Euskal piratak alaiak eta festazaleak dira. Oi, Ulixi. Lagunekin batera, zabaldu umorea. Hori oso erreza da. Bai! Bai oso erreza da. Ikusi nahi duzuen nola zabaltzen den humorea? Nola? Horrela balio duela! Ara, porrotx, Sí. horrela zabaltzen duzun bakarra komuneko urzikina da? Komuneko urzikina, ez du balio! Bekatzi poreta! Ikusiko zuen! Zaitez ba! Katxali de Montri! Pirriz, badaket nola egin, begira! Ara bestia. Horrela, matatzen egin da irrifarra zabalduko zaigu, eta irrifarrarekin batera umorea. Bekatzi poreta, ni mototxik ez daukat. Orduan biboteari ingo diotira! Laguna, nik ez dut mototxik ez biboterik. Ezpa, hiletik tiraka buruko mingalanta. Bai, neska. Bertze zeo zer. Bebertze zeuzer. Bazu, gureak balio ezpadu, bazukaz batu Pirri zure txanda da, Aizue! Umorea zabaltzeko zer hobetenon artean epoitaita egitea baina. Zer? Epoitaita, bien! Epoitaita zer? Ara, Katxalin, guztion artean erakutsiko dizugu. Ira ba? Lagunok! Prestaltzaudete
Munduari bira askotan eman diot, baina sekula ez dut onelakorik aditu. Aizu, Piritx, zein ongi egiten duzu txistu, ez da? Pozik nagoenean txistuka azten naiz. Bai, porrotxo, oso erresa da, zu baldakizu egiten. Badi. Zue baldakizu txistu egiten. Ara, porrotx, ez da oso zaila. Ez, erakutsiko dezugu. Porrotxu nola egiten duzu espagetiak jateko. Hori oso erraza da, begira, egiten dut horrela. Ongi, porroz! Aizea orain hemen duzu, bai? Bai, hemen badu. Egin behar duzuna da, poliki, Bai. kanporuntz bota. Barruraka egin beharrean kanporaka, ez da? Bai. Oso erraza da. Horri esaten zaio putza egitea. Bai, banoa. Bat, bi eta Apa! bat eta bi eta bat eta hiru. Ongi egin aldun! Katxi porreta! Ala, porrotx, erdipurdi egin duzu, baina saiatu aterako zaizu. Amonak esaten di saiatzeko beti. Hori da, suabe. Apa, suabe, amona, upa amona. Bat, bi eta... Anima, porrotx! Bi eta bat eta bi. Bat, bi eta hiru. Ongi egin aldun! Katxi porreta! Haze espageti carbonara! Lasai begira, denon artean erakutsiko dizugu. Erakutsiko didazue! Eskerrik asko lagunok, ikasi dute. Abai? Bai. Biziki ongi, Piritx. Bai, beraz, proba gainditua. Bai. Piritx, hori dela eta geroago jango ditugun jakien artean lehenengo hautatzea dagokizu. Afari meriendako lehenen? Bai. Hautatu arroza. Piritx, aukeratu kroketa. Ez. Kroketa! Ixo!
Utziotzu berari hautatzen. Pirritx, zuk hautatu eta gainerako prestatu. Ados. Porru patatak! Porru patatak? Pirritx, porru patata meriendatzeko! Hautaketa honegin duzu, Pirritx. Elikagai osasuntxu eta orekatua. Porru patatak oso osasuntxuak izango dira, baino niri jaten ditudan bakoitzean haizeak sortzen dizkiate. Parrat! Guazen parrat porru patata prestatzea! Hainkezko da bukatu baino lehen! Bai, guztiak irastuko dituzuta. Lasai, Pirritx, banoa nire puzkar moto hartuta. Iaba! Haupa, sartu primera, porrotx! Celebrea da gero, Puzkarrak bota eta motoan doala pentsatzen du. Ongi, Pirritx. Oi, eta zu, nortzara zu? Ni petroleauna naiz, munduko altxor bilatzaile eta pilatzailerik trebena. Eta oso ongi abesten duzu, Pirritx. Abai, gustatu zaizu? Bai, noski gustatu zaidala, baina arazo bat ikusten du. Beno, arazoa baino gehiago aukera bat zure etorkizunari begira. Aukera bat nire etorkizunari begira? Bai, Pirritx, begira. Hemen, Euskal Herrian laukatu euskeraz abesten. 0 patatero. Horren ordez, ingelesez, milioika pertsona mundua, Hollywood zuruinetan. Hollywood. Pirritx! Zer! Nire kaso egiten badidazu, arrakasta mundiala izango duzu zurezko. Abai? Bai, Pirritx, Zer! begira zure etorkizunari. I love you much, I love you much. I love potatoes omelette. I love you much, I love you much. Go to the moon and back, I love you much. Thank you. Well, welcome. Strawberry and chocolate kisses to you. I love you, Malibu. Thank you. Oh, thank you. I love you. Thank you. You are lovely. Thank you. Eta zer deritzozu, Pirritx, New Galactic Star? Galactic Star. Oh, Zaude, badakit erantzuna. Bai, hori bai, baldintza bakarra ipiniko dizut. Hau guztia zure izango da, altxorra nondagoen, esaten badidazu. Erreza ez da? Ara, Petrol jauna, gauza batzu argitu nahi nizkizuke lehenik? Hemen aurrean dauden hauek guztiak! Ez dira laukatu, Gure lagunak baizik eta bai, ingelesa ere ikasten ari dira baiet! Eta ara, oso ongi moldatzen dira gainera. Baitan ere, baina nahiago dugu euskaraz abestu. Euskaraz bizi garelako, eta mundua koloretakoa gustatzen zaigulako, eta ez... Txuri beltza. Orduan ez didazu altxorra noden izango? Ez dut nahi. Eta zuek? Nola esango dizugu ba, oraindik ez dakiguta? Mapa topatu behar dugu lehenik? Oh, mapa. Noski, altxorraren bila jolasten ari garelako. Pirritx, Zer? hau ez da jolasa, hau oso serioa da. Zure bizitzako aukera galdu duzu, pi. Ritx!
goxoa. Amonarenak dirudite. Ez dira monarena, gu prestatu ditugu, gotxo-gotxoa daude, eta oraintxe bertan denon artean jako ditugu. Ez da pentsatu ere. Gero, porrotx. Bai. Orain bigarren proba eginen Ui, dugu. bai, orain nire proba egingo dugu. Ez, orain nire txandala. Ez, nik eskatu dut. Nire txanda! Nire txanda da. Aizue, maki luzen hautatzen duenak eginen du proba. Lagundu berritx. Aizu Marimoto, zergatik jarri zara zuon. Aukeratzeko. Bai. Bai. Begira Marimotos! Kaixo, bida gure perretxikoak etorri dira. Bai, kaixo. Ze polita dian, Ba, bai, poli. Marimotos! Toki hartu dizutala, nik aukeratuko dut. La. Haundien hartu behar da! Bai. Piri, zurea txikiena da. Ez, Marimatraka. Kutsi flus. Era Hau borrot. txikiena da, Piri, hau aukeratuko. Txapelduna, esmabarruna, Egon. salchicha tapure, txipli txaplapur, porro txapeldun. Haudiera. Salchicha tapure. Marimoto, zergatik esaten duzuzuko, salchicha tapure nirea baldin bada haudiena. Salchicha ¡Ensayos, güey! ¡Nirea de la haudiena! ¿Qué? ¡Eskatxiponeta! Porrotx, itxurari etzaiola inbeste kaso egin behar. Zure txanda, Marimototx, kaldetu. Nire txanda lagunok. Lagunok. Zuek lagunduko didazue. Ale, aiako naiz. Bai. Hotza lamera. Hotza. Bestaldera. Hotza. Hemen. Hotza lamera. Marimotos, kolore berdea, faltzeko ensalada lechugakin. Emaia zu vuelta, haiek irakurriko dut eta. Hate txapuzar, du ez jartzen. Euskal piratak ausardia erakutsi behar du ezustekoen aurrean. Eskatxiponeta! Egin aurre ekaitzari. Ez ikazkoa da. Ekaitza. Ez ekaitza, ben barruan deno goxo gaudeta, estan lezu ikusten. Eta kanpoaldean nahikoa elurre ubi eta ziklo izan dugu. Kantxali de Montri! Badakit! Denon artean ekaitza sortuko dugu. Bai. Hemen barruan, bai. Barruan. Zertzara kimikoa? Ez. Bertzara, zugarra murdiko sorgina. Akaso? Zuek egin kaso. Bai. Lagunok, denok batera, lehen da bizi, aizeak sortuko dugu. Ni hasiko naiz, bat, bi, eta hiruta bat, eta bi. Hori ezagunatuta. Ez du balio ipurditik? Ez. No digo. Ahotik porrot. Ahotik, basango diazu nola. Begira horrela, denok batera. Zartetik putzegin ez. Oso erreza da, Orain ziriziria. Egin triskati. Kaskabarra. Rumoiaken ekaitza. Eskatxiponeta, diba noa laguno. Ez zaite joan, baina. Biziz, bildurtuta nago, Ara lagun ezinguratuta gaudeta. Bai, egia. Lasai porraz begira, orain. Egundoko olatua sortuko dugu denon artian. Bai, zea, sardinatxoak etorri dira, baina itxasoa bare dago, Ara nik badakit nola. Nola? Ba, handik bestalderaino egingo dugu. Eta nola? Ba, zuk besoak gora altxatakoan, haiek ere jasoko dituzte eta horrela jarraian bukatu arte. Jasoko dituzu ez zuek! Bai. Ez dakit pa, Ikusiko dugu, bat, bita idudeno! Egia da, atzeko txitxarroak ere jaso dituzte. Bai, eta orain berriro egingo dute, indar handiz eta gainera egingo dute. Zuk uste duzu? Bai, Tira. Bat, bita idu! Egin dute baina oraindik handiagoa egin behar dugu. Bat, bita idu! Eta oraindik handiagoa sekulakoa eguntokoa bat, bita idu! Baizue, pasatu gabe, busti egin gaituzu eta, Eta nik zuztara etxan. Lagunok,
orain bai, prez gaude ekaitzari aurre egiteko! Tira ba! Edo batera aizea! Ziribiria! Kaskabarra! Romoiak eta ekaitza! Eta olatua malbitailu! Eta malbitailu! Eta olatu txikia dagoela, gabela! Eta olatu handia, llama! Eta beste bat! Adoretsuak gara gu, itxas lapurrak, ekaiz gogorrenetan gu, euskal piratak. Ozeanoetan bana, egundoko latuetan, ontziak abortatu, zapien zailean. Lapurren lapur, Ozeanoetan adoretsuak gara gu, egundoko itxas lapurrak, ontziak abortatu, ekaiz gogorrenetan gu, euskal piratak. Ozeanoetan Adoretsuak gara gu, egundoko latu, itxas lapurrak, ontziak abortatu, ekaiz gogorrenetan gu, euskal piratak. Lortu dugu baino, zer lortu dugu? Benetako pirata gara! Benetako pirata pidi! Bai! Ekaitza gaindituta, Euskal Pirata ausartak gara! Eta ausartena, ausartena, ausartena! Ni! Hori da, zara, porrotx patakon. Batakon daukanari kenduta ez daukanari emol! Hau batakon, ja! Dena den, marrazoarekin ederki zutu zara, Marrazoarekin izutu ni, baizea. Ez disimulatu. Sardina txotxiki bazirudien eta! Bai, Bai. Ba, bizitan datorkizu berriro! Bizita marrazoa! Bai. Zuek ikusten alduzuen! Eta dut dago! Atzekaldean! Atzekaldean! Bekatzi porreta pidi, pipi, pidi! Lagundu pidi! Porrotx? Zer ari zara nire atzaldean? Bildurtuta dago pidi lagundu! Ara, ez izan memelu eta egiozu maki-maki. Ez, koska gengo diteta. Ez pa, Bai. askaldu du? Zer askaldu du? Ba, algak eta plaktona. Ah, Bai, ordu nehengo dio maite-mate. bai, animo! Jaidu pidi ez bultatu, Aupa, aupa! Pidi ni bakarri! Egingo dio maite-mate! Egiozu! Oso ausarta naiz, begira. Kutsi-kutsi, kutsi-fluz! Pautxiko marrazoa geroz eta bihurriagoa da, Segi, segi! Oigi? Porrot, lasai be... Kontxoli de Montri! Dundago porrot! Komunia dago kakaiten! Ara! Piraten festa eta zu komunean sartuta! Aize lutxa! Bai, bildurtu egin
ez eta kakaguria zartu zait eta kaka egiten nahi naiz. Baina, porrotz atera hortik orain txartan kontxo. Ez naiz aterako! Para, lasai begira atera. Parrazoa joan eginta. Ez da joan! Joan da. Gezurra! Egia! Gezurra! Egia! Gezurra! Egia! Gezurra! Beno, atako nahi zorduan. Ipurdia garbituko, te! Ara porrotz garbitu ipurdia toten orain txabertan kontxo. Aizu, ni beti garbitzen dut ipurdia paperakin, Zer uste duzu, Piri? Gezurra esatia zuen! Esatia zuen gezurra parlazoa bendiro! Porrotz, Zer? zer pentsatuko dute gure lagunek, Ba oso txukuna naizela. Nahi duzue! Nahi duzue! Nahi alduzue! Eta zuen nola garbitu bat duzu ipurdia ba! Tira, Ba porra. niretzat bilarko ala! Bota, komunean. Galdera, Katxalin. Gainditu aldugu proba. Trebeke gainera. Bai, ekaitza sortu duzue. Bai. Eta itxaso zakarrean eta bordatzean ongi moldatu zirezti. Ongi, bai. Marrazoari ere aurregin diozue, Bai, porrot. nik egitio. Tira, beraz, proba gainditua. bigarren proga, bigarren platera. Aizu marimoto, txaukeratu itzazu kroketa! Ez, zekaleak nahi ditut. Ze kaleta, ze plaza! Kroketa! Zekaneak zerealak dira porrotz. Bai, arroza nahi dut, kubatarrera da, tomate salsa eta roltsa flejituarekin. Piri, tomate txatxa, tomate txatxa, txatxa, txatxa! Tomate txatxa, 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 tomate txatxa! Arraza, hacemos Piri, ni botako jo tomate txatxa, Bai, aizue, arroza, txurilla gustatzen zait, eta tomatea gorrilla. Ongi, Marimetek. Katxali de Montri, aizu eta nor zara zu? Ni petroliauna naiz, zure laguna. Eta oso ausart jokatu duzu, Marimototz. Benetan, zuk uste? Noski baietz. Ezagunda gainera parkeko landarrik eta animaliak oso gustuko dituzula, Marimototz. Bai, begira, nire lagunanena dira. Lodeak, tximerletak, matxin saltoak, piriz, porroz gure lagunak, Ongi, amatxo, kaitatxo, Marimototz! Bai, Denbora galtzen ari zara, Marimototz. bai? Bai, azalduko dizut. Bai. Marimototz, zure parkea txiki geratu zaizu. Munduak behar zaitu. Ni? Aldaketa klimatikoren ondorioz, poloak urtzen ari dira. Oianak desagertzen. Natura pikutara doa. Kontxoli de Montri. Marimototz, Zer? ikus ezazu zure etorkizuna. Wow, eskerrik asko, begira, hola, Didai! Didai! Wow, Kontxoli de Montri! Ea zilago, noa! Zerga gorbeiak, ziestarra! Begira, begira, arratxoa! Kontxoli de Montri! Zumendia! Begira! Agor! Gutxikoa da! Atzeren ari da! Kopiota, fotokopia nolita dira! Ui, Perito Moreno! Buskatzen ari da! Eta zer, Marimototz? Ba, begira, ezain... Zaude, badakit erantzuna. Abai? Marimototz, Bai? munduko zaindari eta salbatzaile izendatuko zaitut. Altxorraren mapa ematen badidazu. Erreza, ez da? Itxoin pizkat, aizu, itxoin pizkat. Begira, gustatuko litzaidake munduko
salbatzailea izatea. Baina hori denon lana da, bakoitza bere etxetik hasita. Baiet! Noski, eta nire etxea parketxoa da. Orduan ez didazu altxorraren mapa emango? Ez, Eta zuek? begira, ez dakigun nun dagoen. Eta gainera, porrotxen proba oraindik ez dugu egin aizue. Porrotxen proba! Bai, Petralentzio jauna, porrotxen proba. Nire horrela erantzute ere, zure bizitzako aukera galdu duzu, Marimo tot. Ui! Aurrekoak ediro. Aio, pelaio! Agur ondo bata! Tari! Ezan rebezu! Aio, pelaio! Cuba, se polilla Cuba, Cuba con laguna, polilla dira. Ay, lo que nuke, perayekin, ta cha cha. Gozo, apur bat mazakote, baina... Ederra, zaude, kontuta gautzarekin. Begira, Marimoto. Tomatea, cha. Binon artean jango dugu oraintxe bertan. Gero, porrotx, Bai. orain zure txanda da. Nire txanda da. Bai, zu bakarrik falta zara. Zortze egingo dugu. Ez da behar? Bai! Ez. Nik edatxe egin du zortze egin eta niri egokitzea Egizu txandari. ba? Chocolala, chocolate. Chocolate. Ara, baina... Chocolate. Zure txanda! Lagunduko diazu etxatela aurkitzen! Bai, Epeti! Hotza! Etaletik! Epetik! Atxakaletik! Epetik! Epetik! Etaletik! Ui, pirik! Maite zaitu, maite zaitu. Pirik! Txartela aurkitzen nahi, ez? Lagundu. Epetik! Epetik! Epaletago, Porrotx! Goia! Gora! Epetik! Txalo gero baniretzat! Txalo gero baniretzat! Irakurtzen. Utzi niri. Irakurtzen. Nik irakorriko dut ikasten ari naiz eta. Kroketa. Bakarrik kroketak ikasi dut irakurtzen. Euskal piratak irudimentsua eta trebea izan behar du. Porrotx? Arritu jendea. Hori egin behar dut nik! Bai? Oso zaila da, nik ez da dakit hori egiten. Pentsazazu zerbait? Pentsatu. Ara, eragiozu kaskapelotari. Eragio butik, kaskapelotari. Ala, badaki zer egin. Matematika? Hau ez da matematika. Zer da? Hau magia da. Lagunduko jazue magia egiten! Bai, lagunduko izut. Balimo, ekarri jazu maia. Eta nik eta gu? Pidizue, badakizue hautsu magikoa botatzen! Bai? Oso zaila da, Denon artean egingo Ara, dugu. porrotx, zer dakarzu? Begira zazue. Hau da patako pirataren altxorraren kutxa. Eta zer dago barruan? Hemen barruan ez dago ezer, eta gu denon artean magia egin ondoren aterako da. Elefante zudur luze, haude, ja. Porrotx, erakutsi zer dagoen barruan. Ez dago ezer. Ikusi nahi dugu. Ez dizuet erakutsiko. Erakustako! Eta, Erakutsi! Ez! Ikusi nahi duzue! Ai, Erakutsiko izuet. Zenbatu hiru arte. Bat, Bi, Eta hiru. Abona, polita. Non etorri da? Hala. Ikusi duzue! ez dugu astirik izan? Ba begira tu chorizo pamplona.
Nik irikiko dut. Badira hiru. Zer dago? Pentsatzen genuena. Zer dago? Ezerrez. Erakutsi dezue. Zer dago? Ezerrez. Zer dago? Ezerrez! Esan dizuet chorizo planplonak. Ez gola! Gora! Eskuak bera! Ze- Gora! Aizu. Bera! Gora! Aizu, pege! Aizu, Mari Matraka, utzi jozu bere txanda da, utzi Aizu, jozu. pidi, nire txanda da, Lagundu nahi nizun! Ez gola! Gora! Begira ezazue, zer simpatikoa dira gure lagunak, Pirata? Zer simpatikoa zeratzen. Ez gua Patriketan sartu. Hautxo magikoak hartu, Patrikarik ez duena, besapetatik. Silborratik, txirri. Ipurditik. Ez gola! Gora! Astindu kabilak. Sentitzen aldituzue hauts magikoa? Bai, Baita Ba, hiru arte zenbatutakoan, hautsak kutsara botako ditugu. Presa dute! Bai! Bat, bi, eta hiru. Aizue, belarrian eman didazu, Orain elefantea belarritik atera Begati boreta elefantea belarritik. bala, zaitxantxa da. Piritxe txantxarik egin, Bota dituzue! Bai, Elefantea barator, Nondik barrena? Afrikatik Euskal Herrira. Ego Afrika, Mozambique, Nigeria, Etiopía, Somalia, Egipto, Sudan, Maroko, eta Euskal Herria. Iritsi da elefantea, hemen barruan dago Jaun Andreok momentu historikoa. Egingo dut aizea. kas. Egin kas. Jarri belarri horrela denok! Elefantea, hemen zaude. Ezango du, bai. Ez du deus esaten, Bekatxi porreta, oaindik ez du euskera zitzeiten ikasi. Hala. Denon artean erakutsiko jogu gaurtik aurrera, Baina, Vale. bitartean, elefanten hizkuntza zitzein behar dugu. Guk ez dakigu. Eta gizue, Ez? deno batera! Horrek ezan nahi du, elefantea, maitea, iritsi zara Euskal Herrira, jarri belarria horrela denok, ikusten zu. Iritsi da! Zer izan du? Jakin nahi duzue, Itzezitz. hitzezit, Bai. esan du. Bai, iritsi naiz Afrikatik Euskal Herria oso pozik nago, zuen artean nagoelako, hemen barruan nago, orain txateako naiz, baina lotxatuta nago, lagun asko etorri zaretelako, baina la ere orain ditagateako naiz, baina ateatzeko zuen deno, begiak itxi behar dituzu, amar arte zenbatu behar zuen poliki, urte berri honen, eta upa korrika! Esan du, oideta. Atxalinen motri! Eskerra, begiak itxi eta zenbatzen badakigun, Errak. Begiak itxi deno! Eta amar arte zenbatu poliki. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta mar! Bekatxi porreta! Laguna zer da hau! Belarri bat! Sudurra! Ahoa! Hankak! Izatxa! Ipultzulua! Beste belarria! Etiketa eta guzti! Txalo bero bat! Bolotza! Espagueti! Trampa usaina, porros! Trampa, bai! Primero ya! Trampa! ¿Qué? Hemendik atera duzu! ¡Gezurra! Egia! ¡Gezurra! ¡Gezurra! Eta nola dakizue? Txirrikitutik ikusi duten txirrikitutik! Txirrikitutik ikusi duzue, Beraz, trampa egiten dazue,
Mekatxiponeta, Katxalin, ikusten duzu. Ni saiatzen naiz medaile baino bihurregoa izaten eta jeri baino bihurregoa diata saiatzen naiz trampa egiten eta egiteate trampa eta horrela ez ditut harrituko eta ez pirata izango. Beno, porrotx, trampak eginda ere, irudimena baduzula enakutsi duzu. Baizera, baino Haiek ez dituzu harritu, baina marimota biok zurretan utzi gaituzu. Benetan? Batez ere piritz. Orduan, benetako pirata izango naiz. Porro! Beno. Abestu pirata alferraren kanta. Ez, amona alzarretuko da. Ez, amonak badaki, katxondikleta dela. Zuen lagunduko da zuen! Pirata bihurriok aurrera, zatozte porrotxekin! Hori da, datozela bai! Bat, bi, hiru eta lau! Piraton bizitza hoberena da. Eskola igabe. Lani gabe. Romboniarekin. Bat, bi, arnasa. Hiru lau biriketara. Kresala baloa badator gora, bera. Eskuin, eskuin, bera, gora. Baloa badator itxasondotik. Piraton bizitza hoberena da. Eskola igabe. Lanik gabe. Dutxatu gabe. Alauri gabe. Romboniarekin. Bat, bi, arnasa. Hiru lau biriketara. Kresala baloa badator gora, bera. Eskuin, eskuin, bera, gora. Baloa badator itxasondotik. Piraton bizitza hoberena da. Eskola igabe. Lanik gabe. Dutxatu gabe. Alauri gabe. Guraso gabe. Beti parratan. Romboniarekin. Guraso gabe esan dute. Ongi bai. Haupa pirata bihurria! Haupa, oso ongi egin duzu porro. Bai. Eta orain, galdetu iozu Katxalini. Ea proba gainditu duzun. Ez dio galdetuko, ze galdetzen baino zue bezala. Ea proba gainditu dudan, egingo dizue bezala. Bai! Pupa! Emango dizue. Proba gainditua, porro. Hirugarrena gaindituta. Hautazazu postrea? Postrea aukeratu. Bai, zer nahi duzu ondagerako? Postrerako kroketa denontzako. Kroketa? Bai, txokolatelko kroketa gotxo-gotxua. Txokolatezko kroketa. Bai! Orduan, kroketa tarta nahi duzu? Haundi, aginga eta guzti. Zer deritzozu Katxalin? Tira, ez da horren osasuntxu. Bat ere? Baina noiz behin kaiateko. Prestatuko dizkiogu, bai. Prestatuko dizugu guaza. Egon! Hiru proba gaindituta. Bai. Altxorraren mapa ekarriko dugu bide batez. Tira, aurrera. Altxorraren mapa lortu dugu. Aizue, nor nahi du kroketa bat eskua gora? Nor nahi du bi kroketa? Hiru kroketa! Lau! Bost kroketa gora ditu! Aizue, guzti kroketa niretate bai, Zuentzako kroketa guztiak ala eta ni kroketa igabe, ezta? Ana, hauek ere kroketa nahiko dituzte. Ana bestia! Ja. Negua iritsi da eta neguarekin begira zazue. Elur panpina etorri da. Zu bai panpina. Polipolitia begira. Korroz gajua. Zure lepotik berre egiten dute denek. Eta zen, nire laguna dia. Txori maloa zara. Nire txori maloa, bueno, bai, begira. Porroz? Tir. Txorakeria kutsi eta negozio gizona izan barko zenuke. Nortzaren erakutsi munduari errespetagarria zarela. Errespetagarria eta zer da errespetagarria izate. Abadakit! Krispetaian eta gero, egarria. Horretara ze eritxi nahi nuen. Krispetak hamburguesak, jotok, txaltxitxak, nahi adina, jango dituzu. Nahi adina, salduko dituzu. Super McPorros Burger. Porrotz? Zatoz. Bai. Eta... Begi
Jacuzzi. Ala, zeidongi, marimondongi. Masajea, gero nik emango dizuet goxo-goxoa bai. Badakite matene, Amona, zuzala politena. Egunero esaten diot Amonari. Amona, maite zaizu. Txatxitxa, tomate txatxa, tomate txatxa. Zigos, apa porros! Porros! Ui, porros, nu sartu, porros! Nu gordezea! Aizue, ikusi dezue, kutsi jatxutxi, txatxitxa, matxaje, Amona, polita! Tomate txatxa! Aizu, zer egin behar dut hori dena lortzeko? Porrotz, etorkizun oparoa zain duzu, porrotz. Zatoz gurekin Miamira! Hala, eta gero mamila. Miami, porrotz! Miamira! Miamira! Beno lago no, manoa Miamira! Ayúdenos! Naz, porrotz? Baiz! Kutsi, atxutxi, txatxitxa, goxo-goxoa! Bai! Aizue, eta gainera, arrazoi du, Barre egiten diazue, beti azkenan nahi zaukeratzen gau kroketa bezala, banoa, ala! Naz, porraz? Naz, borraz? Sí. Ui, zer gau. Ala, ze polita. Porro, ze polita zean zu, Ui, hau ere bai! Begira! Euskal Herriko moda berria. Hau ere bai! Ha! Begira, porrot! Naz, porraz? Euskal Herriko lehendakaria! Hartu guazen! Eitxoen pizkate. Lazai! Nik esango diot oraintxe bertan dena. Gauza bat esango dizut, Bira, joango nahi zuekin, baina piritzen eta porrotxoan etorriko dia katxalin piratarekin eta jarriko dute altxorraren mapa eta kroketa, txokolatekua. Porrotx! Este ipatu ere jakin madarikatori. Sekulako askurean egiten dik, granuak atesten zezkit. Eta gainera goita porrotx, Baina zer ez deta ipatu behar, kroketak ala... Txokolatea! Txokolate! Bueno, lasai. Ez dut gehiago esango... Txokolatea! Txokolate! Naz, porrotx! Hartu guazen! Agor! Agor! Datorren urtea berriro etorriko nahi, agor! Agor! Inozoa, altxorra, kentuago dut. Kroketa tarta, goxo, porrotxentzat. Kroketa tarta, porrot! Goxo, Hemen gaude, porrot! Nun zaude! Ez dakit nun dagoekin. Kortxoli de Montri, Petrol jauna. Ara, Petrol, ikusian duzu porrotx? Nik bai, baina zuk agien ez duzu gehiago ikusiko. Petrol hori. Zu Euskal Herrian? Ezagutzen alduzu ba? Tamalez bai pirritx. Handi-mandiak ezurtia. Lapurra, zuria. Non da porrotx? Mapa eman eta... Zuekin izango da berriro. Mapa? Aizu, itxoin pizkat. Mapa eman beharrean. Txikia, Tarta zati bat ematen badizugu. Txokolatezkoa da. Oso goxua. Txokolatezkoa. Kroketa dira. Haideko pozoi hori. Enuen uste hain malzurra zinenik, Lo, zain eskak. Munduan ez da lagun bat baino altxorra handiagorik. Tori mapa. Ebaio zuela, Ara, baina. Eta da torrela porrotx. Eta Lasai. txitzuli guzu. Eskarrik asko, pirriz. Mapa operazioa, okei, dena okei. Itzulenera!
1, 2, 3, I love you, rock and roll. Obama! Obama! No sartu dabe. Obama! Porros, Basque Country! Lehendakaria, Euskal Herriko lehendakaria! Obama! ¡Hala, Marimotoche, eres la visita! Marimotoche, sorpresa! Wipidi, duele, baio, ruti, tikito. Txampain burbuila dirudizu. Euskal Herriko lehendakaria, Euskal Herriko moda berria, eh? Bai, begira! Begira, Miamiko laguna! Hau ez da Miami. Hau Miami da! Ez. Bai! Ez. Baiet! Ez. Begira, hau Miami dela, gaio duen! Porrotx, hau Euskal Herria da. Zuen jakiko duzu, oraintxe betan iritsi naiz helikoptero zeta! Euskal Herria gaudela. Hau Euskal Herria da! Hau ez da Miami! Eta Obama! Hori amama da. Amama! Mekatzi poleta, taudena orduan gezurra da, Bai. Mekatzi Erabatekoa. Petrol jaunak ziria sartu dizu altxorraren mapa lortzeko. Petrol jaunak ziria! Hala, eta orain berriro barre egingo dirazue! Ez Porrotx. Guk zurekin batera egiten dugu barre. Bai! Asko maite zaitugu begira. Hala, kroketa tarta! Gero emango dizu. Maite nauzue! Bai, ikaragarri. Horrela edo horrela! Infinitoraino. Baina, ara, ez dakigu mapa non den? Mekatzi poleta, altxorraren mapa katxale indut dago! Petrol jaunari eman dio. Petrol jauna! Porros, txapuzna besterik ez dituzu egiten! Nutago petrol, mekatzi poleta! Beno. Lasai, aizue. Altxorra non dagoen neronek badakit. Eta petrol jaunak merezitako eskarmentua jasiko du atozte, fize. Atozte, Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, tamar. Beste lau pauzuzkerrea. Ba, bi, hiru, ta lau. Eta maitzeko beste lau pauzuzkerrea. Ba, bi, hiru, ta lau. Jazargia, ontziak, zareak, zare azpian, nahaz borroz, azkenian. Beste altxor bat niretzako. Niretzako bakarri. Zer? Ez dago zer? Hau, kalaminadeak, ez dakit ez da altxorraren mapa margotzen ere. Altxorfonoa, bizkor, martxa! Txorra. Ara, txamponak, aiene, ezaza, urrezko txamponak! Azkenian, beste txorbat niretzako bakarrik. Hemen egin beharrekoak, egina daude. Hartuta guazen. Pirriz porroz Marimototxe eta Katalinentzat, eskaminak! Mekatzi poleta! Pidi Marimototxe, altxorra da la mate, pidi! Pidi Marimototxe, altxorra da la mate, pidi! Bai, badaramate, baina... Baina daramate, pidi! Bai, badaramate, baina zaude, begira! ¡Altxorra daramate! ¡Urrezko txamponak, pidi! Urrezkoak dirudite! ¡Urrezkoak
Horretarako xosiekin ordaindu diogu bai hori xe. Inocente. Aizue, katxontikleta gutxiago, Petroleo una inocente izango da, baina baitago ere. Altxori gabe gelditu gara, eta kutxa, utxa dago. Eta nork esan du kutxa hori utxa dagoenik? Guazen emendik. Ikusi egin dugu? Abai, begira zazue berriro. Begira zazue berriro, zenbat aldiz begiratu behar dugu. Ikusten, utxa dago. Erakutsi jendeari. Ikusi nahi duzue? Ba, erakustazue, bai. Aizue, leheno ere utxan zegoen, eta erakutsi dizuegu eta utxan zegoen. Eta orain, nola dago? Utxa? Utxa, zakurraren putza. Bai, hori laugarren proba bat falta delako da. Laugarrena? Bai, aurrei dagokiena. Aurrei? Zue guztioi dagokizue altxorra gerraraztea. Nola baina? Honetarako beraien ilusio eta magia behar ditugu. Esate baterako... Putz magikoa? Adibidez. Abai, lagunok bidikak aidez bete. Eta egin ezagun putz. Itxasupen bat abezta. Bota aire. Kutxa da, baldita hiru berriro. Zabalduko dugu. Tira. Ez dago ezer, ikusi dugu. Katxaline! Biziki ongi, bai hori xe. Parkeko lore magikoa! Noski Marimototx, natura gure altxorra delako. Katxali! Piraton katalo xa, benetako Bai, ba. piratona! Gure Kaixo, zapatin txorizo besteko. plaplona! Kaixo. Katxali! Zer da baina? Korrikaren lekukoa! Euskara ere gure altxorra delako pirri. Ika! Korri ba. Badator korrika! Haizu pirri, ba orduan korrika badator. Egiten dagun denok, zuti korrika! Eba! Apa! Zema! Haupa lagunok! Ba! K-O-R-R-I-K-A Korri, korri, korrika Euskaraz martxan alai denok korrika denok katxiborreta K-O-R-R-I-K-A Korri katxiborreta
Eta orain indarrak berratzeko, txokolateko kroketa denotzat. Ez da pentsatu ere porrotx. Benetako piratak bezala orain topa eginen dugu. Topa egin? Topa, Ba orduan, eskua gora denok, egiten topa! Hori da, eta errepikatu errandakoa. Deno batera! Un blen ble! Un blen ble! Kopa hori! Kopa hori! Xirri aska! Xirri aska! Altxa kopa hori! Altxa kopa hori! Iup! Hori Eta orain elkarri sorbaldatik heldu eta... Deno batera! Guazen deno batera, poz-pozik bazkaltzera, janda edan ez Eta orain txokolateko kroketa denotza txitxo-txitxoa zaretelako. Ez ba! Piratak garela! Bai horixe, eta piratak bezala, ekin diezaiogun abordatzeari. Gora Euskal Herriko pirata! Eskamutiak, bihotz eta buru, abordatzera! Handiek ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez da zaleak, mundu berri baten asmatzaileak, eskamutiak bihotz eta buru, euskal piratak gara ez gaituzte maite, libre garelako eta errebelde, inoren esklabo, inoren menpeko, bizi nahi ez dugulako. Herrikoia gara ez da zaudeak, mundu berri baten asmatzaileak, neskamutiak bihotz eta buru, euskal piratak gara Euskal pirata gara, eta beraz, txokolateko kroketa denontzako! Ez porrotx! Itxasontzi hartu behar dugula! Abai! Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Txalo! Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kankora, naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kankora, naramate eta ez dakit nora. Agur nere ama, lantan goxoari, agur nere maite politari. Ez egin negar, etorriko naiz, egune
Itsasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itsasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur senideak, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin nega, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. Bai horixe. Bai hoize, lagunok! Gora Euskal Herriari! Eta orain txokolatezko kroketa denontzako. Esperoz, orain! Jarrai dezala festa! ¡Vamos, Euskal Herria! Akaso gu ez gara handienak, ez gara gertzen mapa mundian. Akaso gu ez gara politenak, ez gara ibiltzen pasareletan. Batxo bai, Baina gure herri ederrean barra ditugu festa eta umorea. Nongotarrak garen galdetzean harrotasunez esan Euskaldunak gara. Akaso ez gara karibekoak, ez dugu ongi dantzatzen txa-txa-txa, txa-txa-txa. Akaso ez gara wonderfulenak, ez dugu atsegin hot dog saltxitxak. Eutxu gorari, lagunok! Baina gure herri ederrean barra ditugu festa eta umorea. Nongotarrak garen galdetzean harrotasunez esan Euskaldunak gara. Baina gure herri ederrean barra ditugu festa eta umorea. Nongotarrak garen galdetzean harrotasunez esan Euskaldunak gara. Bai horixe. Osoki. Lagunok, haupa Euskalduna! Eta orain bai, orain Euskalduna gara, eta Txokolateko kroketa denontzako gotxo-gotxua! Ara morrotx, Tin, txokolatezkoak nahi baduzu bai, baina musuak denontzat! txokolatezko musua! Gotxo-gotxua, lagunok! Aio, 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 chorizo plan-plona! Aio eta lasterake, aio, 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 izan ongi dena. Ongi, ongi, mari, mondongi, mondongi. Aio, aio,
Urtea izan da pozgarria, dantza, txantxa eta irri, egin ditugu sarri. Agurra iritsi da, hasi multzu banaketaren festa. Aio, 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 chorizo plamplonak. Aio eta lasterate. Aio, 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 izan ongi dena. Ongi, ongi, mari, mondongi, mondongi. Aio, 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 gure lagun onak. Nork nahi du musu goxo bat. Marru bizkoa. Chocolatezkoa. Txoko marru bizkoa denontzat. Marru bizkoa. Chocolatezkoa. Txoko marru bizkoa denontzat. Eta orain, txokolatezko marrubi bat, txokotan maite zaituztegulako, maite zaituztegu, zuenena maite zaituztegu, eta maite ditugu, Zaldibiko gure piratak hemen daudenak, haupa Zaldibiko pirata! Eta nola, zuek eta Euskal Herriko pirata bihurri guztiak, haupa zuek! Txokolatezko musu goxo bat denotat, bat, bi eta hiru! Eta marrubizko beste bat. Bat, bi eta hiru. Aizue, aizue! Izan dadila txoko marrubizkoa, bat bi eta hiru! Haupa zuek, maite zaituztegu, segi horrela, bihurri, jato, jato! Ziriazka, atzako pauri lagun honen alde. Unblenbleko pauri ziriazka, kanta dezagun ozen lotxagabe. Lagunak ez daitezela sekula falta, izte gaudenean eta kostaldian. Unblenbleko pauri ziriazka, atzako pauri lagun honen alde. Altzako pauri euskaldunon alde. Lenbleko pauri sirriazka, kanta dezagun ozen lotxagabe. Izan zirelako, arantagarelako, izango dira bai etorkizunean. Lenbleko pauri sirriazka, altzako pauri euskaldunon alde. Altzako pauri irriaren alde. Lenbleko pauri zirriazka, kanta dezagun ozen lotxagabe. Izarbako gauetan zein izartzuetan, alaitasunez barre euskal irrian. Lenbleko pauri zirriazka, altzako pauri irriaren alde. Lagunak